Lehen festaldia. Kariokoren asmakizuna. Mortadelo eta Filemon. Aurkitu diat, Baiongi, aurkitu diat, joho, joho, eureka, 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 eureka! Aurkitu diat, Baiongi, eureka, eureka, lagundu! Formula aurkitu berri zuelako pozak airean zegoenean, orduan txenbaitu zuten ustekabean gure Karioko gaixoa. Auskalo ze ondorio ekarri ezaizkiokeen formula horrek gizarte osoari. Lehenbailen aurkitu behar dugu, Mortadelo. Eta orain musika pixka bat. Salakeria hori ezin hobea gertatu zaigu, ez da, Mortadelo? Orain badakigu hor barruan dagoela. Baina nola gaindituko dugu arresia? Aize egingo dut jauzi arresi honen gainetik. Bertika jauzilariaren mozorroa ekarri ez dut horretarako. Zer iruditzen zaizu, Mano ala! Gazteluaren gainean nagoenean egin tiro globoei, nagusi! Orain ez da? Bai, eta ongi apuntatu gero! Hauez! Hauez! Ai, laiko da! Barruan dago, primeran! Botazazu soka horinik ziztu egitean! Bai, nagusi! Burutazio ezin hobea izan da sokarena, bai horixe. Ze gauzak etortzen zaizkidan niri burura izan ere. Horentxe tiratuko dut, nagusi! Atera nazazue mendik. Kaixo, txaldeon izura, txaldeon. Zer gertatu zaizu? Berriro seinalea, hortxe duzu, nagusi, hortxe duzu! Ai! Ui, zerina! Ono noterau? Artaburua! Txoropito hau beduzu, hortik ez teiztea bestela! Hechizara, Min hartu duzu? Nagusi! Nagusi! Tori eta tori! Gorriak ikusi behar dituela esan ez dio bat. Nagusi! Nagusi! Zer gertatu ote zaio nagusiari? Nagusi! Aizu nagusi! Begira ze atetik etorri naizen! Aten zoragarria da! Probatzazu zeuk ere! Atea, non datea? Ez! Beno, Karioko aurkitu behar orain nola edo ala. Horra hor organo bat, nagusi! Bai. Beldurrezko pelikuletan ikasi nuen, organoa jo ezkero ezkutuko ateak ireki litezkeela. Bai, jauna, ze, joko aldut bai ala ez, ze iruditzen zaizu? Adirinak egitea, ez da gauza txarra. Zer egiten duzu hor? Zulo horrek herriko estoldetara jotzen zuen kaikuarena. Begira ze jarri didaten eskuan, nagusi! Hor bai egon litekeela zerbait. Aurrera debeku eta guzti. Nire kontu ez kezkatu. Mano ala! Eta atzetik ni!
Geldiago mazina hobe, paretan margotutako pintura data. Nagusi! Nagusi! Begira, nagusi! Gauerdiko amabiak dira! Zenbat izugarrikeria ikusi beharrotan ditugu oraindik, nagusi! Beldur naiz, nagusi. Beldurrak itzal luzea du izan ere. Mamoak! Ai, erortzera noala! Erortzera noala! Arranokola, hau seiuntasuna? Harri hau mugitu egin daiteke. Benetan, erakutsi? Horra argia! Bai, Karioko! Atera nazazue mendik! Atera nazazue! Orain Karioko baina atera aurretik. Toña Urraca! Eta orain Karioko txiki bihotzekoa, Doña Urrakari erakutsiko dioke eure formulatxoa. Ez, Karioko, ez alakorik esan sekula santan! Ira, sasiku mergel hori, piruli bat emango diat formula erakusten badidak gustatzen altzaik. Piruli bat? Bai, baina mendazkoa! Konforme, mendazkoa, bai. Ez, Karioko, ez egin horrelakorik! Eo alakoa! Ez jarraitu horrekin, Karioko! Pentsatu hobeto, piruli bategatik egin beharra duzu hori? Baietzekin azkenean. Zede, Montredau! Zeran nire formula? Zure zer? Formula bat alda hori? Bakailaua pilpilien egiteko formula da hori! Jakina etxeko Andre! Babu, Alena! Lehergailu batuan! Jakina etxeko Andre! Erakutsi eta garatu egin beharko didak berriro formulatxoa! Baina uste kabean atera zaiteta gainera naiz osaba zoroitzen osagai ez markatu. Zergatik begiratzen didazte horrela. Lagundu! Ai! Lagundu! Oi, lagundu! Gelki okerite. Beti presaka. Itzalaldiaren kasua.
Konektatu 120 voltiotako sarera. Aizatu. Tximista bezain azkarra izango naiz. Nagusi! Juhu, nagusi! Zer egiten duzu orgoian? Konpainia elektrikotik argindarra 500 voltiotara aldatu behar dutela abisatu dute. Mortadelo? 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 Ekarri da zu egunkaria. Jilautzietako uharrietako faroa itzali eginda misterioski, eta orain beldur dira ondoa jo ezote duen raspalandira zekarren presidentearen ontziak. Mortadelo? Nia dezagun faro inguru hori. Zure aginduetara. Poltsaxi murrazara gero. Hobe genuen motordun ontzia hau baino. Zikoitza! Horra hortxe bertan, horra hor faroa azkenean. Faro, eh? Bai, hortxe dago bai. Nagusi! Bueno! Ongi iker dezagun bada, zuk eskalatu aurrealde hori. Eskalatu eta eskalatu, dena nik egin behar. Gero bera hori biliko da dena egin duela esaten, eta ni bitartean hemen jotake gora eta gora. Gaixo errukarriani, beti lanean, hala. Hauxe mundua. Nagusi! Igo! Ezin dut, itxita dago atea! Lasai! Soka bat ekarri baitut badazpada ere! Hortxe duzu! Naiz fidatzen. Zer da hu? Hortzekin ezin dut utzi! Hortzekin ezin dut utzi! Nagusi! Ez igo! Nagusi, ez igo! Hortzekin ezin dut utzi! Hortzekin ezin! Hortzak? Hortzak? Beti berdin gertatu behar. Sartu egin behar dut nola edola. Bat bita hiru! Bai ilun dagoela, eskerrak linternari. Naiz eta pilarik gabe egon. Ai, erortzena noala, erortzena noala! Garestiak eta takanoa gainera. Azkenera. Ahaha, faroan gaizkile bat zegoenik ezin uka. Presidentearen ontzia ez da portura helduko faroa itzalita badago. Sua piztuko dugu orduan eta kikio. Bai, sua piztu horretan pentsatzen ari nintzen nire hain zuten. Ez da pentsatu ere. Zu eder honekin nahiko izango dute ontzikoek argia ikusteko. Gau ez eta betaurreko ilunekin zabiltza? Ez kezkatu, kapitaina, aizea ere ikusten du nik eta. Otikan, berriro! Ontzi atzeman behar dugu kostala kosta.
Oraino kerrago! Berriro! Donor itxutzeko moduko argian distiratsua behar dut. Baina non aurki dezaken nik horrelako argi bat. Hauxe. Nagusi, nik badut ipurtargi bat eta... Zaude isilik! Zaude isilik! Isiltzeko! Isilduko naiz bat! Isilpera! Hauxe da ba, ipurtargi bat. Tira. Bat bi. Oña! Thank you. Nola nahi duzu errespetatzea presidente itxasora botata gero? Hasiko gara beti bezala lasterka. Azkarrago! 20.000 orduko! Azkarrago! Laro gehi! Legioan espioi. Honen bidez gidoilariek eskerrik beroenak eman elizkieke, inon ez dagoen Arranopolandiako gobernuari, de Montrelandiako atzerritar legioari, eta batez ere basamortuko ondarrari pelikularen itxaso ondargabean eskainitako laguntzagatik. Kompainia! Denok lerroan! Beronekin, ez da pentsatu de. Zuge aginduetaka. Aktu atxeden. Aurrera, kapitaina. Ali harrapatu nahi baduzu ali borduntzali, mortadelo eta filemon bidali. Kontrata itzake, ordaindu ongi eta datozela ona lehen bailen. Ali burduntzaliren kabilara iristeko, basamortua zeharkatu behar dugu nahi eta nahi ez, eta gamelua dugu horretarako modurik erosoena eta merkeena zalantzarik gabe. Erosoa esan alduzu, ali buruntzalik atsegin ditu gizon gogorrak eta beraz, sekulako balentria egin beharko dugu bere taldean argaitzan. Beinaren konfiantza irabazita gero, harrapatu eta txilotu egingo dugu. Txinesgabeak, zer egin behar ote dugu orain, gamelutik haizteko? Erraza da, ziztua joezkero, ziztu bizian belaunikatuko da. Ze hartu behar duzue, kanpotarroiek? Jarri guzu hasteko gamelu esne bikoitz bana, laguna. Ezin alduzu azkarrago? Gamelu esne bikoitz bana esan duzu? Bikoitz bana, bai. Bai, eta Eskoziakoa.
Itxerroso bat niretzat, Aizak. Pitxerosoa? Horren gogorra eta horren ausarta bazara, ez duzula nire nagusia astintzen, ergelmen gelorrek. Nagusi, zer egin dizu buruan bionek? Ez zarela niotzen ausartzen, Nagusi, baina nagusi, berriro horrela. Aizu, ni oraindik enauzu jo, ez ni astindu. Amaitu dira jolasak eta solasak ikusiko duzue. Bai, zerria, bai zekina, garbitu zazu hobeto hurrengoan, Urrunegira joan zara oraingoan, adiskide. Atera, trapua kalera. Oso ongi, gora zuek zauek behar baizintuztela nik hain zuzen nire gerrako kabilak zuzendutak idatzeko. Beraz zuzara. Bai, ali burduntzali naiz, basamortuko leinu basati guztien buruzagia, aurrerantzean nire taldekideak izango zarete, edo. Ez duzu gehiago erakutsi beharrik, zure taldekidea gaituzu, nagusi? Ongi, paper honetan argi eta garbi ikusiko duzue gure kabilen egoera, hartzazue agintea eta desegintzazue etxaiaren gotorlekua. Ni ezin naiz joan taberna zaindu behar dut eta. Barkatu mortadelo, baina larri gaude eta etzegoen beste irten biderik. Jasan erregeak bezala jasan behar. Arre, gabelutxo, arre! Beti berdin gabiltza. Eta nire katzen ari naiz. Ez protestatu, garaiz iritsi behar dugu eta koronelari geure asmoak azaltzeko. Geldi hor, nor dagor? Eman ezaugarriak. Mokizu, abaia ez orain txekongo zaizkizu. Guardiako kaboa, ireki, biak ere gutarrak dirata. Primera anapaktada zuen plan hori. Guztiak agapatuko ditugu. Zuek arduratu ali burduntzali izekuk asadatuen kanpamentuan kaskora jartzen dugu bitartean. Gotorlekua deusezten hariko dituk orain nire gizona. Legioaren izenean, atxilotuta zaude. Pistola kaskarra horrekin atxilotu beharroten hau zu, ba? Zer du ba nire pistolak? Seguru ez dela tiro egituko ere gauza, hainbaita zaharra. Ez, orain txaikusiko. Eragin. Animo. Ikusten ni bestera batean atxilotu beharko nauzu. Zein eratan? Makilkada bat eman ez, adibidez. Aha! Artak! Ai!
Dena konponduta inoiz izan dugun kasurik errazenetakoa izan da. Eta gainera, ez dugu inongo leherketarik izan. Behin-behineko gangsterrak. Hauxe bai gizon gogorra. Eta ez duei, ergelmen geloiek. Neure taldean nahi du tipo hori, ekarri da zue azkar! Betaurrekote gangsterra, 400 lapurreta men batean, gizonik bilatuena, 3.989,90 dolar harrapatzeagatik. Zoragarria da gero trikimailu hauen nire burua gangstertzat hartzea. Bai. Era horretan haieko hartu ere egin gabe, Almatoneren taldean sartu eta erraz baino errazago harrapatu ahal izango dut. Kokina ene panpina. Eta gainera, sari ederra jasoko dugu ordainean, ikusten alduzu orain nola merezi zuen Chicagoraino etortzeak lantxo hau egitera? Baina segiten duzu hor lurrean alfombra bazina bezala! Autobusak aldegin. Suerte izan duk betaurrekote. Zain dauka gure nagusia. Zer galtzineten? Aurrera! Kaixo betaurrekote. Haure etxeanago aurrerantzean gure alde egingo duk lan txintxo-txintxo. Zer deritzok? Zera... Banekian bai gustatuko zitzaiala. Baina eure trebetasun eta bileziak erakutsi beharko dizkigu gaurretik. Mortadelo gaixoa nahazpila ederrean sartu zaigu orain ere. Ez kendu begia gainetik. Ez jauna. Begia kendu nondik, Garrantzirik gabeko arazo txikia. Ongi duk betaurrekote, dirukutsaren proba egin beharko duk orain. Bai jauna. Kombinazioa jakin gabe 10 segundotan ireki beharko duk. Gilotina horrek bitan banatuko hau bestela. Aurrera. Gehiagizkoa ere zote den. 1, 2, eta 3. Ezin hobeto. Ez da beste munduko gauza, egunero egiten baitu nik hau etxean. Bete-betean asmatu duzu. Noizko hurrengo kolpea, buru argitxo.
Bete-betean. Ongi pentsatua daukat guztia. Benetan? Bankuan joko dugu urrengo erasoa. Urrengo erasoa bankuan ZZ planaren arabera. Berriro diotsuet. ZZ plana. Bat faltara! Mortadelo eta Filemonik ertzaile txitezagunen lan eskergari esker. Almatoneren talde oso atxilotu ahal izan zuen poliziak. Azken aldean ordea Almatonek ies egin zuen zoritxarrez eta zin egin zuen mendekatu egingo zela. Eta uta beste. Karagarria da. Bere ordainaren bila etorriko da. Erlaitzetik alegin behar. Aztu egin zaitu datuta zegoela Erlaitza! Bera berriro! Ez, mesedezen azazu jo jainkoarenen azazu astin nuen! Baina zertan zabiltza, nagusi. Almatoneren mozorroa erakutsi nahi nizun besterik gabe, gustatzen ez pasaizu. Gustatuko zait bat, hori, eta hori! Tira mozorrozik inorekin altzabitza berriro, Bara zer egingo dizuntan! Horrelako beste mozorro batekin ikusten bazaitut, gorriak ikusi beharko dituzu! Baina zer diozu? Berazen, legetik iesi noa! Ai, erlaitza, naiz gogoratu! Pupu hartu duzu, nagusi. Ongi josiko dutatea, ganzterrak ez dezan ies egin. Eta poliziari deituko diot gero. Ai! Hortxe daukan baitzita. Baina atea beste aldera irekitzen data. Asto zuriarenak eta beltzarenak hartuko dituzu orain, bai horixe. Ai! Ies egin behar dut. Baina irten hortik, nagusi. Almatone zen eta... Orain badakin non dagoen eskutatuta eta ez dut arriskatzeko asmorik. Horrek ikusiko du botilatxo bat nitroglitzeina botatzean. Mortadelo, etorri hona! Super Mortadelo zure eginduetara. Kenduko alduzu gainetik mozarro zikin hori? Hartu pistola, badakin non dagoen Almatone, ni neure errebolberraren bilanoa. Pistola saldu eta tiragoma honekin geratu nintzen. Nola oten abil punteriaz. Ea horko botellatxo horrekin, ea bat! Guazen bai baina ez egan! Ezin ikusi ditut arratoia! Nola naizten nuen nik ezertxo ere jakitea! Eskubomba hau eraman beharko dut azkenean berdintzu izango data. Ene ba, eraztun bat hautsi zaio kortinari. Berria jarri beharko dut aldekin baino lehen. Utzi eraztun hori! Ez! Non sartu zara, nagusi? Hauxe da geratzen zaigun azken nitroglizeina botila zure erruagatik. Ondo gorde beharko dut mugialdi soil batekin egin bailezake eztan da. Aizu, nagusi, ari bat ateratzen zaizu jakatik. Itxaron pixka batean! Ez bomba da! Au! Bomba hau jarriko diogu ate aurrean. Itxaron, nagusi. Ea beste nonbaitetik sar daiteken. Estoldetatik ahaleginduko naiz. Naiz Mortadelo zidatzen hobenik piztu eta laster kalde egitea. Orain bai, seguru ez duela utzik egingo Mortadelo inguruotan ez dagoen ezkero. Haze eguna daukazun gaur, nagusi! Harrapatzen bazaitut beste galaxia batera bidaliko zaitut! Gondita.
Baina... Egitekoa eginan, nagusi. Aize jota nagoen, 10 urte luze oporraldirik gabe. Bai, egia da, gaizki tratatu zaitut. Baina oraintxe bertan joango gara Sevillara, nire lagun batek bertan duen kortijo batera. Sevilla? Ta-ta-tan, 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 tan-tan, ole! Ole, pesunita de plata. Ole. Lasai ehkä katu, hemen ez da ezer ere gertatu. Amaitu da, jaunok. Kezkatuta zaude, Don Agapito. Bai, zezen bat bidali beharra du zezenketa lehiaketara. Atila da guztien artean bikorrena. Baina nire bezainek ere ez dakite nola menperatu. Artoa, letzea baino errazago da hori guretzat, nagusi? Bai. Itzontzia. Ezin atzara inoiz isilik egon, zezenaren bila joan behar orain. Atxeden ederrean egon beharrean. Trampa bat egin beharko dugu harintzat. Zerbait bururatu zaite esan zenbaki bat batetiko geira. Batetiko gero. Zazpia! Tokatu egin zaizu, zuk egin beharko duzu itzurrean. Zoritxarrekoa naiz ni gero, Hauxe bai aire osasuntsua. Ai, mendiko aire garbia. Ikusi alduzu makilatik atera zaidan burdinan, nagusi? Jarraituko du nik hartaburua. Ara, Nikolas, jolas eta jolas. Nora guazara, nagusi? Aspalditik naukazu zain? Norbot daute duen bortzara unire alorrera. Bazekia nora bota, xoropito nazkante horre egin duen zulora. Berriro askatu zait pikotxa. Adaska bat sartuta ez dutu beharko dut. Mortadelo, ekartzatzu adar txiki bat. Manuel! Adar txiki bat esan dizut. Baina ni jauna zera, lagundu! Ni nekatuta nago eta orain zuri dagokizu. Begiratze aurkitu dudan, baliote du honek zezena izatzeko, Zorrek ez. Ba orduan bota egingo dut. Zezen harrapatzen badugu, zaldunetan dikitzat hartuko gaituzte zalantzarik gabe. Nola egingo dugu beste aldera? Itxaron pixka batean. Begiratze hola aurkitu dudan beste aldera egiteko. Zer deritzozu, Egia da gainetik ibiltzeko hautsi ere hautsiko da behar bada. Ez da pentsatu ere. Eltzaperi pepulala. Ez egin horrelakorik Mortadelo, ez izan memelo. Begira nagusi. Eltzaperi Ez dut ikusi ere egin aizen muturreko hartu behar duen. Ezin sendoago da ongi ikusi duzunez. Bai urduri jarri naizela. Txaurtik hartaburua nola pasa beharko te dut nik orain. Horrela ibili behar ere. Enborronekin primeran, nagusi. Ez adizkide motzegia baita. Bosta xola hori, emango dizut nik eskua, pasa. Ez dakit bain. Eskua eman, eskua! Adar batekin, Adar bat? Ai! Agur, nagusi! Ona hemen adaska! Zergatik ez dira itxaron, nagusi? Itxaron, aspaldi galdu nuenik itxaropena, nola igo ni orain? Ai, zikoina! Ai, aserretuko balitzait kumerik ez dagoelako.
Ez etxeko Andre nahaztuta zaude, ni espainaiz, eta gainera ez zaizkit zizaria gustatzen. Ire instalazi egin dit. Lotu zuek aurrekin nagusi, baina lotu ongi, orain txigoko zaitut. Aurrera! Eta orain poliki, ezagutzen zaitut eta... Zegin, jauzi! Segura, Juan, nene jainkoa. Haze kolpea, nagusi, haze kolpea. Begira, Morta, hortxe bertan dugu. Ea bazezena erakartzen dugun kasoian sartzeko, erne ibili barruan dagoenean itxi. Begira niri ikasteko, hei, hau pazezeinko, hei! Ale! Hau pazezena! Eize madarikatua. Ikusi gino, ene bada. Nire garabatok, ahi gaixoani, harrapatu ingo nau, baietz, harrapatu, aiene. Ondo harrapatu ere azkenean. Orain zuri dagokizu kasoiran zerakartzea. Hei! Cristian! Hei! Zerbait zoragarria bururatu zain nagusi. Esan? Eta orain Don Agapito Palangana beltzainaren zezenik suarrena eta bizkorrena irtengo da zuekin, Atila! Orain ikutiko duzu zer den bene-benetako zezena. Asko igarriko ote zaio. Ireki da atea, entzun itzazue piztiaren horroak! Larruti ordaindu beharko duzue. Aiene! Hauntxe da, zuen ordaina. Ustekabeko martetarra. Masa, zuziri jaurtiketarako basea, Cabo Primaveral. Attention please. Mortadelo and Filemon informazioa berton. Attention. Nola? Masarekin? Ez! Bai esan? Ez! Eskoziarekin ez! Masarekin hitzekin nahi dut! Australiarekin ez! Masarekin! Morta, aski dugu zarata horrekin! Ez, Sevilla ez! Masarekin! Aizu? Bai, Txinarekin ere ez, esan? Bai, jauna! Esan bai! Bai, oso ongi! Bai, jauna! Oso ongi! Ega joango gara! Nagusi! Zer? Mortadelo! Masatik deitu digute. Guk ikerketa bat egitea nahi dute gobernuaren eskariz. Komentituta nago badela guk martera heltzerik nahi ez duen norbait. Jarri lerroan baseko jendea begiratu bat emateko.
Bai, antxe, bai. Martetarra! Zazpigarrena eskuinetik Antxe da, bai, antxe Rapa da. dezagun ba. Biltegirantz doa, Jesi! Benetan, raioa. Zuk bilazazu hortik, nagusi. Nik hemendik. Auskorra. Biltegian eskutatu da. Generalari deituko diot jende gehiago bidaldezan. Ez du ies biderik. Generalarekin mesedez? Datorrenean sokarekin trabatu eta buruz bera eroriko da lurraren kontra. Horkitu egin behar dut. Erortzea rote dagoen? Bai, badator! Erori da! Hortxe dago, hortxe! Laster izango naiz famatua! Handia naiz nigero, Ean hortasun agiria generalaren gara eraman aurretik. Hauxe, zustekoa Filemon Pildu izena nagusiak beza... Oene bada, ederki ezagutzen ditut bikile hauek! Hauxe baizuz moi karagarria! Jaun zintzo eta agurgarri hori! Janari biltegia. Zaingela. Biltegian sartu da. Ate honetatik sartuko zen behar bata. Olio gordailu bat, bai barregarria ez da? Ekarri ziztu bizian tomate kaxa, Smith. Ekarri hau, Smith. Ekarri ura, Smith. Aspertutan egok. Ai, magoa banintz. Ni magoa banintz. Ez da serretu! Kaxa egan etorriko litzaidakek. Ni magoa banintz. Abelino, Abelino! Magoa nauketa! Nahi baduta nahi ez badu aurkitu egingo dugu. Ies egin du olioaren gatik. Kontuz morta hortxe duzu harrapatu! Kontuz irintzako horrekin! Itzatzi egin zaitirina olioaren gatik. Orain badakidala nor naizen txantxa batekin godio sargentuari. Bihur dadile egeltxuzko giza irudi, urrengorako ikastezan. Bene-benetan bihurtu da igeltxuzko giza irudi! Atxilotu nazazu, mago ezin gaiztoagoa naiz izan ere. Sargentua igeltxuzko giza irudi bihurtu da nire eskuetan nahien. Non eskutatu, edo mortetarra. Ai, txosikinan nola usartzaiz! Hortxe bertan gelditu da. Metzen bagela honetan sartuko gure martetarran? Ai! Baina ze gertatu da, nagusi! Markatu baina tigre baten neurriko iltxondi bat zegoen eta zera pentsatu dut ongi astindu ezkero. Ongi astindu, Oi! Ez zaitut gehiagotan ikusi nahi txolakeriak egiten! Horma honen atzean egongo da martetarra zalantzarik gabe. Ez kezkatu, nagusi, harri hau kendu eta bestaldera egingo dugu. Haze oinetako mina. Gezurra zirudik nola harritxo batek. Horra hor, bidea libre, aurrera. Hauxe bai, neketxua, berriro kendu beharko diot harria. Borronekin tartean dagoen traba kentzen dudan. Sinestezinezko da zertara eramaten duen gizona erretzeko bizioak. Mortadelo, Mortadelo! Nonde montre sartu da gizon hau? Hemen nago, zer nahi duzu, nagusi? Orain bai ez idigula ies egin ate hartatik sartu den ezkero. Hauxe bai gela bitxia, nagusi? Utzi orain txorakeriak eta bilatu martetarra.
Amaitu da zure iesaldia. Hortik irtetean harrapatuko zaitut. Orain! Zegin dizut nik zuri! Jarraituko dugu gero atxeden alditxo baten ondoren, adiskide. Mortadelo! Oi! Baina egan goazta, Mortadelo! Konturatzen alzara beti zure erruagatik gertatzen zaizkigula gauza hauek. Eta orain ze gertatzen da. Nik neure etxera itzuli nahi du! Masai deika. Hemen Mortadelo eta Filemon Saturnotik deika. Atxilotu dugu martetarra. Ze egingo dugu? Txanda? Bazen garaia, itzuli eta ekartza zuen lehen bailen. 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 Berak ez diguzten. Bestela... Salmeron erregearen mehatzeak. Nagusi! Begira ze aurkitu nuen portuko taberna batean. Ze txorakeria ote du orain eskutartean. Marinel batzuek zuten nagusi, bai. Jarraitu hartaburu horrek! Salmeron erregearen mehatzen planua dela esan du batek. Bai, oso interesgarria izan daiteke hori, Mortadelo. Bidearen nondik norakoa ongi adierazita dago, eta automobilez oraino joan gaitezke, gainerakoa oinez egin behar, izan ere oiana hemen. Zergatik ez zenuen nire automobil gozo eta ez dian etorri nahi. Eta bidean lantegi mekanikoren bat aurkitu eta aukerako motorak hartzen badiote ikusiko duzu. Ez berotu Mortadelo eta hartu poliki bihurguneak, Kontuz ibili, Mortadelo, kontuz! Mezitzegin ez mugitu eta ez arnasarikatu, mugimendurik txikiena goitik behera milduko gaitu eta... Aiene... Begira ze tximeleta! Ez... Mortadelo! Mortadelo gaixoa. Gaizki portatu naiz berarekin, baina berak uste baino maiteago nuen. Mortadelo. Zer? Nik ere badakin nere burua jotzen. Landalan aritu gara izerdipatxetan, baina azkenean behintzat altxatu dugu denda. Mendebaldeko aize zirimolak ere eluke orain botako, ez horixe. Begira nola dabilen egan lehengo tximeletatxoa. Bai aspergarria.
Tira ba, gaurko gaua aterbean egingo dugu behintzat. Eta orain Mortadelo etzazu tipus tapasteko mugialdirik egin. Kontu zibili, nagusi, ez zapaldua da hori. Tribu basatiek piztiak harrapatzeko erabiltzen dituzten trampazikin hoietakoren batekin lotuta egon baitaiteke. Zuk daukazuzuk irudimena, adar hau ezin arruntagoa da, adiskide. Adar ezin arruntagoa, Ikusi. Oi! Oi! Arranopola, adar bat zabaltzeagatik gertatu altzaio hori. Ongi etorria, nagusi. Tira, egizu zeo zer, Mortadelo, jantzizazu mozorroren bat. Mozorroa jantzi? Nire mozorroa gorrotatzen zenituela uste nuen nik. Txantxetan esango nizun beti danik iruditu izan zaizkit zoragarriak. Amigos. Esango aldigu bero horrek non diren mehatzeak? Bai, noski. Erraz konbentzitu genuen Salmeron erregea, ez da? Kontuz, ez behaz topa egin harri horrekin. Norezoaz! Min handi hartu duzu, ez da? Kontuz ibili baurrengoan. Kontuz adarrarekin. Baina zegertatu zaizu orain. Begira ze seinale dagoen hemen. Hortago behatzea! Geldi! Kontuz, Mortadelo, makila ukitu ezkero harria gainera eroita zapaldu egingo baizaitu! Nagusi, pasatoz? Atera da zazue bendik! Piztu kandela bat, Mortadelo. Baina kontuz, ez piztu dinamitak kartutxorik besteetan bezala. Ez noski, nagusi. Hau kandela da, dinamitak kartutxoa beste eskuonetan daukat. Aberatxagara! Bai ongi! Aberatxagara! Moztu! Nori bururatu zaio amaiera hau! Zuzen dena! Nakazarra! Amaiera hau ez da salgarria! Zegin behar ote dute gurek. Utikan diamanteak hortzik. Ez diamanteak ez! Utikan! Eta atzeko plano ere kendu. Eta orain atzeko plano egokia. Gu bai zoritxarreko gizonak! Oregoneko arrantzua.
Tori! Artaburua, ziringinoa, oio guztia, motel ibilizara bil. Mortadelo? Salduzu txirrina entzun? Bai, guana. Tiranoa zapaltzailea, belstratalaria. Amerikatiko gutuna Mortadelo jaunarentzat. Niretzat norote da. Egun agurgarri hori, atsegin handi zeman edizuko Osaba Anakletoren ere bentziaren berri. 15.000 akretako arrantxua. Oregonen, baina aberatsa naiz eta! Mortadelo! Utzi horroak beste baterako! Bai, jakina nagusi, ez zaitut aurrerantzean eragotziko. Osaba Anakletoren gandik arrantxu bat eredatu berri dutan Amerikan, eta ara joateko asmoa dut, haren jaunda jabe izateko, behin betiko. Nola? Lagun minori, ez dakizu zenbat pozten naizen. Osonki primeran, okerrezpanago bioko zatu izango gara mauka horretaz. Eragozten ez duzun bitartean, bai, bestela kitxo, agapitxo. Ez kezkatu, aleginduko naizta zuri atsegin ematen. Aidea. Bai. Aidea. Zoaz, hemendi kantatzen ez badakizu. Gaizki kantatzen dudala esan nahi didazu akaso? Zinola ere ez, Mortadelo ez. Nola? Mortadelo jauna! Bakatu, Mortadelo jauna. Horrela hobeto. Askoz hobeto, bai. Zer esan duzu? Nik ez errez, ezertxo ere. Beno. Ze izan da hori? Ze gertatu da? Ez egon hor geldi! Haitxi hemen diziztu bizian, ea ze gertatu den. Bai, jauna. Oraintxe bertan, jauna. Kakazarra berriro zulatu zaigu gurpila! Filemon, atera txaplatak! Zure aginduetara, Mortadelo jauna. Jakina! Tararitata, taritata, tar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 
buelta! Itxi ditzagun begiak, bai. Zemina, zergatik jo nauzu nagusi? Zergatik jo zaitudan? Begira, begira. Horra hor zure arantxua begiratu ongi. Kankazar hori ikusteko gastatu alitut nik bidaian 3 urteotako aurrezkiak. Baina nagusi, nola nahi zenuen nik hori jakitea? Zuk ez duzu inoiz ezertxore jakiten, jakina. Artaburua, txoropitoa, begiratu zeure arantxoari ergel horrek. Baina ulerri dazu nagusi, nik zera... Ireki eta ikus dezagun nola dagoen barrua. Inola ere, zeu aurretik ez pasoaz. Agindu bata, zu aurretik esan dizut, eta bisatu zerbaitekin behaztopa egiten baduzu. Ui! Kontuz eder hartu behar duzuta! Jakin nahi nuke nork utzi duen traste hau hemen. Kentzazu nire begiristatik! Horen txekenduko dut zure begiristatik, bai, horen txekenduko dut. No te dira behiak. Hemen ez beiri, koioteak jan. Koioteak jan jakina? Nork esan du? Nik itzegin. Txaron! Ea ba, Mortadelo.
Ikertu eta emaizkidazu azkar ondorioa. Iker dezagun. Hautxez eta errautxez beteta dago hau. Putzegin? Indiarra! Indiar bat, bai! Bai, noski. Ni ez Marlon Brando. Haze etorkizuna azal zuri hauena. Utzi orain txorakeriak alde batera eta erantzun nor zarazu, nor zaitugu? Ni zezen kukubilko eta ilargi hautsiaren seme. Zezena ilargiaz maite mindu eta ni jaio eta nik aitarik opetan musu eman eta mendietako erromerotxo deitu. Mendietako erromerotxo? Noiz entzun nuen nik hori. Beno, utzi orain indiarkeriak eta esplikatu ze esan nahi zenuen koiotearen arekin. Bai piztia izugarria. Zuek lehen bailen aldegin ala koioteak zuek irentzi behiak bezala. Mortadelo, koiote hori harrapatu behar dugu. Zu koiote emez mozorrotu, ulu egin amoroski eta ura datorrenean. Ulertu duzu? Tira, ba, mozorrotu. Ai, nagusi, begira, wow! Ai, ze gustan polita! Wow! Ez, nagusi, ez! Honek ezin du utxegin. Urdai azpikoaren bila doanean adarra utzi eta mildu egingo da. Edo pisua eroriko zaio bestela edo dinamita lehertu. Mordako! Pisuak utxegin du, lertaraz izazu dinamita. Horantxe doa! Baina, dinamitak ere utxegin dut, nola liteke hori putzaldi bat nahikoa denean dena goitik behera botatzeko. Kontuz! Eta dinamita lertu ez denean gaitzerdi pentsazazu bestela izu. Hau zuena da, ez nirea. Bai, bilesker. Bai, baitagar. Ai! Tiro egin ikustean. Bai, nagusi. Antxetako! Egin bat tiro, baina ongi apuntatuz, Bai, nagusi. Eskuinerago! Min hartu alduzu, nagusi? Minik hartu dudan, bere ala erakutziko dizu nik zui zer den mina erabatuta gero, zatozona! Ez tirazu ez ies egingo! $10,000 Joe mozorrotxo harrapatzeagatik. Aizu, erromerotxo, zera, ez gaituzu koiote harrapatzeko gai izan, sentitzen dut. Nik lehen esan, azalzuriak aldegin nalail. Arritxo bat ikusten zaio, nagusi. Joe mozorrotxo! Asesaria jaso dugun, ez da Mortadelo? Begira, nagusi, antxe aztu zaio joeri koiote larrua. Oroigari gisa eramango dugu. Bai polita dela! Alfombra ederra gure etxerako! Egiazkoa dirudi. Beno, ekariko alduzu baiala, Bai, baina nondik helduko diot? Bustanetik, kaikua? Bustanetik, jakinen, nik esaten duen lekutik, hain zuzen ere. Bustanetik, noski. Borotik zegotau. Deitu egin didazu, nagusi. Ez egin kili, maripa. Ze nahi duke potxorrek. Zangoa gazterka egiteko!